Arratsaldeon eta ongi etorri magazinera. Gaur otsailaren 15 da asteartea. Hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Koronavirusaren neurri murriztaileak gaurtik aintzinera bertan bera dira. Nafarroko gobernuak eta Kantauriko Konfederazio Hidrografikoak koordinazio sistemak eta uholden prebentzio indartzea adostu dute Bertizen egindako topaketa batean. Lan autonomoko profesionalek mikroenprese kolektibo haulek eta gaztek 7.500.000 euro eskuratuko dituzte enplegurako aktibatzeko laguntzetan. Lab sindikatuak salatu du Xilema Fundazioak 5 langile kaleratu dituela eta azpimarratu du gobernuak egiten duen gizarte zerbitzuen kudeaketa negargarriak sektorea prekarizatzen duela. UAGen eta UKan nekazarien sindikatuak greba deitu dute landa eremuan martxoan 3. Txantreako Ezkaba kalearen inguruak mugikortasun baldintzak hobetu ditu, oinezkoendako eremuak handituz eta bidegorri tarte berri bat eginez. Iruñako udalak hasierako onarpena eman dio lehen zabalguneko hiri jarduketa eta babes plan bereziari etxe bizitzak banatzea erraistuko duena eta oinezkoentzako lekua irabaziko duena. Iruñako udalak 2022an 1.883.500 euro bideratuko ditu hiriko 33.600 argi puntu inguru mantentzeko eta konserbatzeko. Zibiboxeko 3 zentrok otsaian modu intensiboan lan egitea proposatu dute osasun mentalari buruzko estigmak hausteagatik. Ez dira 1.000 dira. Gure ondasuna berreskuratzen izenburupean Elizak bereganatutako ondasunak aldarrikatzeko elkartaratzea egingo da otsailak 16an gobernu ordezkaritzaren aurrean arratsaldeko 6:30. Koronavirusaren neurri murritzaileak gaurtik aurrera bertan bera dira, ostalaritzan eta gaueko aisialdian pandemiaren aurreko ordutegiak berreskuratu dituzte. Gauerditik aurrera bertan bera geratu dira Nafarroan koronavirusari aurre egiteko neurri murriztaileak. Pandemiaren bilakaera hobera egin duenez hala erabaki da. Nafarroko gobernuak pasaden astean adostu bezala foru agindu berriarekin ostalaritzak eta gaueko aisialdiako ohiko baldintzak eta ordutegiak berreskuratuko dituzte eta COVID ziurtagiria aurkeztea ez da beharrezkoa izango, atzerrira bidaiatzeko baizik. Gainera, musukoa ikastetxetako jolastokietan erabiltzea ez da derrigorrezkoa izango, hala ere, barrualdetan eta ekitaldi jendetsuetan nahita nahiezkoa izaten segituko du. Orain arte indarrean zeuden neurriak abenduaren 19an ezarri zituzten bertzea bertze ostalaritza, hau da goizeko ordu batetik 6ara istea eta zutik kontsumitzeko debekoa. Bestalde, pasaden astetik maskara ez da derrigorrezkoa izaten kanpoko aldean, naiz eta erabiltzeko gomendatua jendea pilatuz gero eta segurtasun distantzia gorde ezin bada. Hala ere, toki publikoetan itxiak zein irekiak izan musukoak derrigorrezko izaten jarraitzen du, baita garraio publikoetan eta personak zutunik egon behar diren ekitaldi jendetsuetan. Esertzeko aukera baldin badute, metro terdiko segurtasun distantzia gordetzea ezinezkoa denean bakarrik izango da derrigorrezkoa. Nafarroako gobernuak eta Kantauriko Konfederazio Hidrografikoak koordinazio sistemak eta uholden prebentzioa indartzea adostu dute Bertizen egindako topaketa batean. Kantauriko Konfederazio Hidrografikoak 6 neurgailu berri jartzeko konpromisoa hartu du, Nafarroako gobernuak lehendik dituen 6 neurgailuak osatuko dituztenak eta informazio sistema bateratu bat denbora errealean kudeatzeko. Sistema hori udalek ere eskura dezakete. Mantenía una reunión entre el Gobierno de Navarra y la Confederación Hidrográfica del Cantábrico. Nafarroko gobernua eta Ur Konfederazio Hidrografikoak bildu dira Bertizko jauregian uholdeak prebenitzeko eta kudeatzeko dauden lankidetza ildoak eta protokoloak indartzeko zein estrategiak adosteko.
Nafarroko gobernuaren aldetik Javier Remírez lehendakaritza berdintasun, funtzio publiko eta barne kontseilaria, Bernardo Ziriza lurralde kohetsiorako kontseilaria eta Itziar Gomez landa garapeneko eta ingurumeneko kontseilaria izan dira. Ur Konfederazioaren aldetik Manuel Gutierrez presidente izan da. Jesus Mari Garitaunandia zuzendari teknikoarekin, Gonzalo Gutierrez de la Roza uren komisarioarekin eta talde teknikoarekin batera. Bi aldek adostu dute alertak eta informazio bateratuak kudeatzeko sistema bat lantzea. Neurketa estazioetako datuak denbora errealean partekatzeko. Ur Konfederazioko 6 neurgailu berri instalatzeko eta 7. birkokatzeko konpromiso hartu du. Hoiek Nafarroko gobernuak dagoeneko badituen 6 neurgailuak osatu eta gehituko dituzte. Ondoren erakunde guztiek Nafarroko gobernuak, Ur Konfederaziokoak eta inguruko udalek informazio eta aurreikuspenak denbora errealean eskuratu ahal izateko baterako kudeaketa sistema bat sortzeko. Kudeaketa sistema horrek informazio gehiago eta eskuragarrigoa emango du erabakiak hartzeko prozesua aurreratzeko eta prebentzioa hobetzeko. Bileraren ondotik Remírez presidente ordeak prebentzio politikaren garrantzia azpimarratu du bi erakundek autobabes planean arloan jada egiten dutena eta arrisku handieneko eremuetan egon daitezken uholdeak hautemateko orduan aurrea hartzeko aukera ematen duena. Bestalde, Ur Konfederazioko presidentea Manuel Gutierrezek iragarri du konpromiso hartuko duela eurin neurgailu gehiagorekin eskuragarri dauden baliabideak handitzeko eta bi erakunden estazioak alerta, aurreikuspen eta simulazio sistema bakar batean koordinatzeko. Gainera Gutierrezek nabarmendu du bi erakunden arteko lankidetza herritarren onurarako eta ibai eremuen hobekuntzarako babes zibilak jarduera programatu alitzateko eta udalek jardun alitzateko behar besteko denborarekin aurre hartzeko beharra aipatuz. 2021ko abenduan izandako euriten eta uholden ondoren, Nafarroko gobernuko lurralde kohetsiorako departamentuak €1.000.000 zenbatu ditu iparraldeko isurialdea Kantauriarreko errepide sarean izandako kalteak bereziki Bertizaldean. Lan autonomoko profesionalek, mikroenpresek eta kolektibo ahulek eta gazteek 7,5 milioi euro eskuratuko dituzte enplegurako aktibatzeko laguntzetan. Eskubide sozialetako departamentuak 3 deialdi bultzatu ditu berreskurapen eta erresilientziarako mekanismoaren Europako funtsekin. Darles 3 nuevos programas de políticas. Eskubide sozialetako departamentuak Nafarlan sare, Nafarroko enplegu zerbitzuaren bitartez enplegu politika aktiboak bultzatzeko diru laguntzen 3 deialdi berri atera ditu. Laguntza horiek Europako funtsekin sustatutako berreskurapen, eraldaketa eta erresilientzia planaren barruan daude, eta 2022ko 7.500.000 euroko aurrekontua dute. Aurreikuspenen arabera, gainera aurrekontua 11 milioi eurokoa izango da 2023an. Hoietako lehena lan autonomoko profesionalentzat eta mikroenpresentza da, haien produkzio eraldaketa ekonomia berde eta digitalera bultzatzeko. Bigarrenarekin berriz, gizarteratzeko programa integratua finantzatuko dira kolektibo ahulentzat. Biak berrorekarako eta ekitaterako lurralde proiektuen lerro batekoak dira eta horren helburua da foru komunitateko lurralde nukleoetako enplegua eta garapen ekonomikoa gehitzea sustatzea. Carmen Maeztu kontseilarian eta Miriam Marton zuzendari kudeatzaileak neurri berrien aurkezpenean azaldu dutenaren arabera, 3.421.667 eta 2.469.000 euroko inbertsioa aurreikusten da urren ez urren. Hirugarren proposamena herri administrazioetan 30 urtetik beherako gazte langabeak praktiketan kontratatzea sustatzeko bideratuko da. Aurten aurrekontua 1.569.000 euroko izango da gazten enplegagarritasuna hobetzeko helburuarekin lan esperientzia hartzea erraiste aldera. Neurriak Europako funtsen bidez zabalduko dira eta Nafarroara lan ministerioaren bidez iritsiko dira, pandemiaren ondoren ekonomia bultzatu eta eraldatzearren. Kontseilariak azpimarratu du ekimenak bat datozela baita ere Nafarroko egungo enplegu planaren helburuarekin, hain zuzen ere planaren lehentasunezko helburuak dira, bertze gazten enpleguan kalitate handiagoa lortzea eta eraldaketa digital bikoitzean aurrera egitea. Hau da ekonomi zirkularra eta berdea.
impulsar. Labek salatu du Xilema Fundazioak 5 langile kaleratu dituela eta azpimarratu du gobernuak egiten duen gizarte zerbitzuaren kudeaketa negargarriak sektorea prekarizatzen duela. Lab sindikatuak elkartaratzea egin du Xilema Fundazioaren Iruñeko egoitzaren aintzinean. Fundazio horrek adingaben oinarrizko egoitza arretarako hezitzaileen artean egin dituen 5 kaleratzeak salatzeko. Lab sindikatuaren iritziz, Nafarroko gobernuak oraindik ez du kalitatezko arretarik bermatzen babesi gabe dauden adingabei laguntzeko zerbitzuetan. Hori dela eta diru publikoarekin erabat finantzatzen diren enpresa edo fundazioek arbitrariotasunez funtzionatzen dutela salatu du sindikatuak eta horrek ez duela plantillak egonkortzen. Sektorean lan egiten dugunontzat aski ezaguna da gaur egun Xilema Fundazioak kudeatzen duen adingaben baldintzagiria oso urria dela, esku hartze zuzeneko profesionalen kopuruari dagokionez. Adierazi du Lab sindikatuak, izan ere Nafarroko gobernua ez zen gai izan Lab sindikatuak helarazi zizkien eskaerak eta beharrak entzuteko, esan dute elkartaratzean. Labek jakitera eman duenez, hala eta guztiz ere Xilema Fundazioak erabaki zuen baldintza agirien gainetik oinarrizko egoitza harreretan arratsaletan laguntzeko hezitzaile bat sartzea, hau da, guztira 5 pertsona. Orain, Xilema Fundazioak argudiatu du horrek gain kostu handia dakarkiola eta ezin duela hori bere gain hartu. Gobernuak ez bai ditu figura horiek finantzatzen, beharrezkotzat jotzen badira ere. EHN, UAGN eta UKAN nekazarien sindikatuek greba deitu dute martxoaren 3 landa eremuan. Salatu dute ustiategietako errentagarritasun faltak ekoizpen kostuak ito egiten dituela, elikatze katearen legea ez dela betetzen eta horrek nekazarien desagertzea eragiten duela. UAGN, EN eta UKAN nekazaritza elkartek greba eta manifestaziora deitu dute martxoaren 3 Iruñan. Landa eremuaren alde elkarrekin lelopean sektorearentzat errespetua eskatzeko. Egungo ekoizpen prezio altu eta beren produktuen salneurri apalek ezinezko egiten baitute ustiategien biziraupena. Manifestazio historikoa izanen dela iragartzen dute, lehenbiziko aldiz landa eremuko sindikatuek eta ekoizle kooperatibek bat egiten dutelako, egoera ere historikoa delako. Landa eremuak muturreko egoera bizi dute, pentsua argia uraren prezioak esponentzialki ari dira igotzen eta bertzaletik saltzen diren produktuak orain dela 25 urteko prezioekin segitzen dute. Txantreako Ezkaba kalearen inguruak mugikortasun baldintzak hobetu ditu, oinezkoendako eremuak handituz eta bidegorri tarte berri bat eginez. Berritasun horiek osatzeko eskola ingurune segurua eta lorategi eremu berriak sortu dire Eunate Institutuaren sarreran. Iruñeko udarak amaitu ditu Txantreako, Ezkaba eta Miraballes kalen inguruko jarduketak eta mugikortasun eta ingurumen baldintzak hobetu ditu. Hala eremu horretako eraldatze osoa osatu da, oinezkoendako eremuak handitu dira, eskola ingurune segurua sortu da Eunate Institutuaren sarreran eta 2 noranzkoko 275 metroko bidegorri tarte berri bat jarri abian. Atarrabiako etorbideraino, horrez gain, lorategi eremu berria jarri dira drenatze jasangarriko sistemekin. Txantreako eremu horren eraldaketaren hobekuntzarik esanguratsunetako bada eskola ingurune segurua sortu izana, Eunate Institutuaren sarreran. Hori lortzeko oinezkoendako eremua handitu eginda 300 metro karratutan, eta oinezkoendako pasabide goratu eta aurreratu eginda. 3 metro zabaldituen pasatzeko. Eremu berri hori 2 kalen aurreko galtzadaren gainean eraiki da, zeinetan erreiak estutu egin baitira. 2 estrategia horiek, pasabidea goratzeak eta errein zabalera murrizteak, zirkulazioa baretzea laguntzen dute abiadura modu eraginkorrean murriztea lortzen baitute. Esku hartzeak alaber Miraballes eta Ezkaba kalen elkarguneko oinezkoendako pasabidea gerturatu du eta horrek ekarri du eremu horretan oinezkoen ibilbideak hobetzea. Aldi berean, oinezkoen pasabidearen zabalera nabarmen handitu da, horrela, pertsona gehiago pasatzen aldirelarik aldi berean. Konturi funtseskoa baita ikastetxera sartu eta ateratzeko uneetan ikasle gehienak biltzen direnean.
Iruñeko udalak hasierako onarpena eman dio lehen zabalguneko hiri jarduketa eta babes plan bereziari etxebizitzak banatzea erraztuko duena eta oinezkoentzako lekua irabaziko duena. Dokumentua jende aurrean jarriko da orain behin betiko onartu baino lehen. Iruñeko udaleko tokiko gobernu batzarrak atzo bildu ondoren hasierako onespena eman dio lehen zabalgunearen hiri jarduketarako eta babeserako plan bereziari. Tresna urbanistiko horrek jarduketa globala aurreikusten du hiriko eremu horretan, oinezkoentzako espazio atseginagoa izan dadin. Lur gaineko ibilgailuen presentzia murriztuz eta beheko solairuko merkataritza jarduera bultzatuz. Planak orain jendaurrean jarriko denak azalera handiko etxebizitzak zatitzeko errastasunak ere aurreikusten ditu. Izan ere, lehen zabalguneko etxebizitzen 142ak 150 metro karratu baino gehiago dituzte, eta bataz beste 227 pertsona bizi dira bertan. Iruñeko udalak 2 zatitan banatzeko baldintzak malgutzea aurreikusten du. Kasu honetan, logela bateko etxebizitzen egungo debekoak kenduz, familiaren egungo beharretara egokitzeko eta merkatuan irtera bat emateko. Gaur egun lehen zabalgunean bizitegi erabilerako 23 eraikin daude eta 1827 pertsona bizi dira bertan. Iruñeko udalak 2022an 1.883.500 euro bideratuko ditu hiriko 33.600 argi-puntu inguru mantentzeko eta kontserbatzeko. Alumbrado Pamplona UTE-ri 2019an esleitu zitzaion kontratu baten lehen luzapena da. Iruñeko udaleko tokiko gobernu batzarrak onartu du hiriko argiteria publikoko instalazioen mantentze eta kontserbazio lanak egiteko kontratuaren luzapena. Kontratu hori 2019ko otsailean esleitu zen eta urtean 2 luzapen izan zitzakeen. Horrela, Etra Norte eta Sociedad Ibérica de Construcciones S.A. enpresek osatzen dute Alumbrado Pamplona UTA arduratuko da oinarrizko eta programatutako mantentze lanak egiteaz. Bai eta hiriko argiteria publikoa eta apaingarria kontserbatzeko eta prest jartzeko beste lan batzuk egiteaz ere. Lan hoien urteko kostua 1.883.500 eurokoa da. Gaur egun Iruñeko udalak 33.600 argi-puntu inguru kudeatzen ditu, goietatik 18% LED teknologikoak dira. Iraunkortasuneko eta energia eta ekonomia aurrezteko irizpideak aplikatuz, azken urteetako lan estrategikoaren ondoren, kontratuak barne hartzen ditu lanparak eta argiak eraginkortasun handiagoko beste batzuekin ordezkatzea, gaueko zerua ez kutsatzeko, argiaren kalitatea islatzea eta norabidekoa hobetzea, edo argi-puntuen eta piztuen eta itzaltzien argi fluxua erregulatzeko sistemak ezartzea. Era berean aldaketek aukera ematen dute, argi aldaketara eta araudiak eskatzen dituen argiztapen mailen balioetara egokitzeko. Iruñeko udalak argiztapen sistema hori jama gutxi eta munduko parketan edo aldezarreko lehen fase batean jarri du, bertze 1000 argi ordezkatzeaz gain, Agustinoseko poligonoan, Sanduzelain, Nafarroa, Zaragoza, Gipuzkoa, Agustintxuriedo, Atarrabi inguruko etorbidetan eta Txantreako, San Kristobago edo Magdalenako beste kale batzutan. Zibiboxeko 3 zentrok otsailean modu intentsiboan lan egitea proposatu dute osasun mentalari buruzko estigmak hausteagatik. 6 jardueraren zikloa sektoreko profesionalekin, osasunbideko osasun mentaleko sarearekin eta mentalia osasunarekin lankidetzan egiten da. Osasun mentala eta kultura. Osasun mentalari buruzko estigmak hautsiz da Zibibox sarearen proposamena otsaileko 2. 15 hontarako. Programatutakoa divulgazio jardunaldia dira, adin tarte desberdinetarako jarduera multzo batekin. Jarduera hoien helburua da kultura erabiltzea lanerako, desestimaziorako, inklusiorako eta egoera hori duten pertsonen ahulduntzerako tresna gisa. Ziklo hau programatzen den lehenbiziko aldia da eta egunero osasun mentalean lan egiten duten pertsonen eta zerbitzuen bizipenak publiko zabalari hurbiltzea du helburu. Proposamena Somos erakusketarekin artikulatzen da osasun mentaleko diagnostikoak dituzten pertsonek sortutako lanekin, 2 mahai ingururekin, antzerki tailerreko 3 saiorekin, musika erakusketa interaktiboarekin eta haurrentzako tailer batekin.
Iruñeko udalak prestatu du proposamena Arantxa Gomez del Cerro eta Beatriz Pérez Etxeberria terapeuta okupazionalekin eta Ana Rosa Sánchez arte terapeutarekin. Nafarroko osasun zerbitzuko osasun mentaleko sareko profesionalekin urren ez urren. Zibibos Iturrama, Zibibos Jules Larrotxa eta Zibibos Mendillorri ikastetxeak hartuko dituzte 6 jarduerak. Jarduera guztiek aurrez aurre eman behar dute izena, edozin Zibibos zentroetan telefono 010 herritarrendako arreta telefonora deituta, 948-420-100 mugikorretatik edo Iruñatik kanpoz deituz gero, edo Iruñako udalaren webgunearen bidez. Ez dira 1000 dira gure ondasuna berreskuratzen izenburupean Elizak bereganatutako ondasunak aldarrikatzeko elkarretaratzea egingo da otsailaren 16an gobernu ordezkaritzaren aurrean arratsaldeko 6:30. Gure ondasuna berreskuratzen ez dira 1000 dira lemarekin elkartaratzea egingo da Nafarroko gobernuko ordezkaritzaren aintzinaldean, otsailaren 16an arratsaldeko 6:30. Nafarroko ondarearen defensarako plataformak deitutako ekimena da. Iazko otsailaren 16an Carmen Calvo, orduko gobernuko lehendakariordeak Eliza Katolikoak 1988 eta 2015 urte artean egindako 34.976 inmatrikulazion zerrenda argitaratu zituen. Eta informazio eman zuen, urteak dira finken eta igezinen privatizazioa masiboa Elizaren aldetik. Hala ere, argitalpen hori ere garrantzitsua da mugak agerian uzten dituelako. 1988 baino lehen egindako inmatrikulazio buruz ez da ezer esaten. Zerrendek ez dute uzten inmatrikulatutako ondasunak identifikatzen. Eraikin erantzi gisa inmatrikulatutako ondasunak ezkutatzen dituzte Sevillako, Giralda, Valentzia eta bar. Eta batez ere Jaurlaritzak bere gain hartutako konpromisoekin kontraesanean dago. Bai PSOEren eta Unidas Podemosen hauteskunde programetan bai koalizio gobernuak eta Pedro Sánchezek inbestidura hitzaldian Elizak egindako inmatrikulazioak lehen goratzeko behar diren lege aldaketak katolikoak. Plataformak esaten du non daude lege aldaketa horiek. Hau da Nafarroko ondarearen defensarako plataformak jakin nahi duena. 1956tik egindako inmatrikulazioei buruzko informazio zehatza eskatzen dute. Inmatrikulazioen deuseztasuna aldarrikatzen dute bereziki 1978tik aurrera egindakoena. Gerora sortutako konstituzio kontratasunagatik. Gure kultura ondare erlijiosoa kalifikatzeko irizpidea finkatuko dituen lege bat aldarrikatzen dute. Eta katalogatzeko eta erregistratzeko prozedurak ezartzea. Gobernuak bere kasa uzten ditu partikularrak eta toki erakundeak luzeetan eta prozesu judizial garestiak hierarkia katolikoak kendutako ondasunak berreskuratzeagatik. Hilabetetako isilpeko negoziazioen ondoren, parafernalia erakustaldi baten sartu dela gobernua dio plataformak. Hori dela eta ez dira 1000 dira lemarekin elkartaratzea egingo da Nafarroko gobernuko ordezkaritzaren aintzinean, otsailaren 16an arratsaldeko 6:30. Hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko egoteagatik eta bihar arte.